Euskal kurrikuluma, aipatzen denean, ezin aurrera atera. Zergatik? Bueno, Alnea Blanedo kerraten duen bezala, eskerrak euskara, zeren euskara nola ari baita galtzen, ari gara galtzen, orduan gara ohartzen, osea, diagnosia oso larria dela. Euskararik ez bagenu, behar bada egonen ginen, ba beste zerbaitetan. Euskara errekuperatzen saiatzea, tresnari gabe, imposible bada. Euskarak ematen digu gure ahuldadea eta gure egoeraren indize bat oso nabarmena. Kurrikuluma landu nahi izatea libre izan gabe, ezin da. Ezin da. Segi Kubara eta ikusi adibidez Elpidio Valdés. Marrazki bizidunak, beren 40 urteak edo bete dituztenak, eta hor kontatzen dute Manbisak nola altxatu ziren espainolen kontra, eta horan da, txikitatik kubatarrek ikusten duten marrazki bizidun bat. Perfecto, ateratzen diren hor espainolak, mintzo dira Espainiako espainolez, fizikoki bereizten dira oso ongi zentzu dira espainolak eta zentzu diren kubatarrak, eta erran bezala, heroi nazionala da, eta sartzen da programa guztietan, eta gainera libertimendua eta dena. Bueno, Euskal Herriak, 1980garren urtean, olako zerbait, Lazkao Txiki, marrazki bizidunak. Lazkao Txiki, nalako batean, Guardia Zibilak agertzen dira, horrean, Guardia Zibilak, hor fizikoki ere baita ere pixkat ezberdin xamarra dira euskaldunen gandik, mintzatzean mintzo dire euskaraz, inor ez da menturatu espainolez mintzaraztera, eta ere gutxiago akzentu jakin batekin, bueno, alare biharramunean, interpelazio parlamentarioa eskatua ETB-ko zuzendariari nola iraintzen alden horrela Espainiako segurtasun indarrak gehi komunitate honetan koofiziala den bandera bat gehi ezagizer. Ezin dugu gure kurrikulum nazionala montatu eta eraiki libre ezkaren bitartean. Horregatik ez gaizki sentitu, normala da. Zanpatua garen aldetik segituko dugu iresten ba karlistak fatxak zirela eta liberalak oso progresistak, sentituko normala da, dena hortan dago eraikia. Oran zerin behar dugu, liberatu eta gero komplejori gabe kontatzen ahalko dugu zer izan garen, zer egin diguten eta nolari garen gure burua berrosatzen.